Laia Puig de Fábregas, bibek taldeo txirrindularia, gaur irabazle hemen sopelan, sorionak, Euskadiko txapelketetan, eta, bueno, badirudi por libre joan zarela, konte guzu nola ikusi duzula azkerta? Mila esker, bai. Lortu dut azkeneko 20 kilometrotan iesaldia egitea, eta tartetxo bat atera dut azkenean, lortu irabaztea eta pozik. Azken bueltan, selekzionatuta dago pelotoia eta erresago izan da zuretzat irabaztea, baina, nola izan dira hankak azken bueltan? Nahiko ongi aurkitu naiz eta egia da bestei ez zitzaiela interesatzen ere, ensi lasterketa irabaztea, eta orduan baita ere probestu dut hori eta tira egin dut. Eskerrik asko benetan eta zorionak.